txulu eta landariak sartu ditugu. Landariak hasteko etortzen dira ura botatzea. Proiektu honen helburua eskolak eman digun gune hontan kanalizautako ur guzti hauek euriak izango janak da lan eremu berriztagarri bat sortzea, non lortuko duten energia guztiak izango jan modu berdekoak eta ez du momentu baten ere ez entxufia piztuko. Hau da, lortu duten energia guztiak izango da, bai modu helikoak, bai eguzkian bidezkoak eta gauza guztiak funtzionako hemen lortzen energian ez. Gure helburua izango da, hemen dakagun ur iturri hau, aprobetxatzea eta bideoietan emateko. Dagoeneko badakau ja sistema bat, dala bizikletana, baina arazo bakarra da sistema hau eskuzko dela eta pertsona baten dependentziak ala bideoiek betetzen juteko. Orduan, gure helburua izango da, sortzea sistema automatiko bat, bakarrikan betetzen juteko ere bai eta esukitzeko dependentzia hori pertsonengan. Iturriako eskuzko sistema eta sistema automatikarez gain, uraren erabilera areagotzea da gure helburua. Eurestati sistema automatiko bat ezarez. Horrela, inoren dependentzia gabe landara bizirik jarraituko dute.